Gure amaren etxea, maitasun zintzoz eta leialez zaintzen duzuen Arantzazuko Frantziskotar anaia maiteok. Gipuzkoako hainbat txokotatik amarenera etorri zareten kristau senide maiteok, baita irrati edota telebista bidez gurekin bat egiten duzuenok. Herriaren zerbitzari izateko eginkizuna duzuenok ere agur. Deigarria da aurtengo 9. urrerako aukeratua izan den goiburua. Esperantzak eusten digu bidean. Eta zein egia handia den hori. Urak leporaino igotzen zaizkigunean, erdituan bizitzak estutzen gaituenean, edertasun guztiak lausotzen zaizkigunean, nork eusten gaitu? Zerk eusten digu Kristogan jartzen dugun esperantzak ezpada? Kontua da, sarritan gure esperantza edo itxaronaldiak eusten ez gaituzten gauzetan jartzen ditugula. Eta hortik, hainbeste zailtasun bideari eusteko. Baina Kristogan jartzen dugunean gure esperantza edo, hobeto esan da, Kristo bihurtzen zaigunean fedearen doainari esker gure esperantza, bideko malkarrak ere lautada bihurtzen dira. Adiskide maite batek eskutik eusten gaituenean bezala. Eta Elisabetek Mariari esandakoa sentitzen dugu orduan, bizi eta gozo bihotzean. Zorionekoa zu, jaunak esan dizuna beteko dela sinetsi duzulako. Baina esperantzaren kontu honek beste alderdi bat ere badu. Fedearen fruitua denez ez da gordetzeko, denei eramateko baizik. Jainkoak maite duela jakin behar du munduko gizon eta emakume orok. Hori da Elizaren izatea. Doktrina, moral da beste teoria guztiek balio dute, horren zerbitzura baldin badaude bakarrik. Garai eta toki guztietako gizon emakumeek jakin dezatela, jainkoak maite dituela. Ez dago besterik. Eta zein da guk hori esan beharraren arrazoia? Lehenengoa teologikoa, errukia jainkoaren adjetibo printzipala delako. Erruki horretatik ateratzen da bere ontasuna eta guganako maitasuna. Erraietatik maite gaituelako jainkoak. Bere erraietatik izan garelako sortuak. Eta bere errukiz, bere egiten duelako gure txikitasuna, gure ahultasuna, gure pekatua, denean gu barkatuz eta maitatuz. Lagun etorri zaio bere morroi Israeli, bere errukia zoroiturik, kantatu zuen Mariak. Jainko errukitsuak errukitsu nahi gaitu bere antz eta irudira eginak izan ginenok. Erruki hori da esperantzaren motorra. Bigarren arrazoia kristologikoa da. Ez da agindu moral huts bat, ez da bete behar lasaigarri bat, esperantza denei eramatea. Kristo gurutziltzatuari egiaz begiratzen dionak, ezin du esperantzaren eta errukiaren testigu izatea beste zer eginik. San Agustinek esana da, zeruko tronuan eseria dagoen Kristo aurkitu nahi baduzu, zoaz, zubi azpian lo daudenen gana, gozerik eta hotzak dagoenaren gana, atzerritararen gana. Eta izan haientzat errukizko esperantza erantziko nioke. Jesus ez da pobreekin solidario bakarrik, baizik eta pobre egiten da beraien ondoan. Hirugarren arrazoia eklesiologikoa da. Elizak Kristoren sakramentu izan behar du, alegia ez irudi bakarrik, esaten duena betetzen duen ezaugarri baizik. Jainkoak maite zaitu esatea, esperantzaren testigu izatea,
Elizaren izatearen oinarrian dago. Zuzentasun izan, osasun izan, profeta izan, maitasun izan, gozamen izan, eta denei esan, Paulok esan digun bezala, jainkoaren seme-alabetan ez dela esklaborik, denok garela askatzen gaituen esperantza batera deituak. Bai, adiskideok, esperantzaren profeta eta misiolari izatea da gure bokazioa. Jainkoak hala nahi duelako, Kristok hala egin zuelako, eta Eliza horretarako delako, Kristok egin zuena egiteko. Paskotan bereziki kantatu ohi dugun San Pauloren hitzekin osatu den kantu eder bat, gogoan har Jesu Kristo, hiletatik piztua, sekulako gure indar eta salbamendua. Bera dugu poz, bera itxaropen, bera euskarri eta bultzada gu geu besteentzat horixe bere izateko. Gaur Eliza honetatik ateratzen garenean edota ateratzerako, pentsatu behar genuke zenbat besarkada uzten dugun eman gabe, zenbat irrifar egin gabe, zenbat maitasun keinu edo laguntza adirazi gabe. Eta orduan etorriko zaigu gogora Mariak egin zuena, haurdun zegoela jakitean. Bere buruaz pixkata ahaztu eta lehengusuaren gana laguntzera joan. Esango ez diogu ba, Juditen hitzekin, zugandu gure herriak bere edertasuna. Saludo con afecto y cariño a la comunidad de franciscanos que cuida de la Casa de la Madre. Y os saludo a todos especialmente en nombre de nuestro arzobispo, de nuestro administrador apostólico, que hoy no puede estar con nosotros. La esperanza ha de ser el motor de la vida. Y lo cristiano es llegar a decir a todo el mundo que nadie quede sin saber que Dios le ama. Eso es el centro de toda nuestra existencia y de nuestra vida. Que nadie quede sin saber que Dios le ama. Hay una canción de un cantante vasco, de Gari, que dice: esperanzara kondenatuak. Estamos condenados a la esperanza, bonita condena la que Dios nos da. Condenados a esperar, a confiar, a estar siempre en sus manos de amor y en sus manos de misericordia. Y ser, como lo es Él, misericordia para todos. Esperantza sentitu duenak, esperantza transmititzen du, duena eramaten du. Alaxe dio Gonzal Mendibilen esperantzari kantua abestiaren letra zati batek. Ta esperantza dugu ezinbesteko, esperantza gaur gero argitzeko. Abailduran diren hoiek une unkigarrian, samin oso ozta atxekabez gure memorian. Zenbat gozagaiz dugun eta zenbat ez beharreko. Zoriona, zoriegaitza biok bapateko. Ta esperantza da ilundu zaiguna. Esperantza orain behar duguna. Esperantza dugu ezinbesteko. Esperantza gaur geroa argitzeko.